Kristina, eman zu kandela horri, argazki bat atera nahi diot. Zuk eman, Koldo, nik ez dalkat ez pospoliorik ez metxerori. Eta zuk, Susana, baldaukazu pospolorik, edo metxerorik. Ez, ez daukat. Zer daukazu eskuan? Txorroskilo bat eta hamar bat arkatz. Hamarrak zorroztu beharrean, hori segitera ninduan, arkatzak zorroztera alegia. Zorrozitzazu hemen bertan, eta zabalezazu txerbila kandelaren inguruan. Politak eragiteke. Dena dela, kandela pizteke ez dezaket nahi dudan argazkia lor. Nor joango da pospoloa gerostera? Joan zu, Koldo, guk bitartean kandela inguruak apain ditzakegu argazkirako. Ez dakit, fida nahiteke zuetaz. Koldo, mesedez, galdetzea ere, zoaz eta eros pospoloak, ez kezkagu batik. Az gaitezen arkatzak zorrozten, jarrezazu papera umai gainean. Bertan bilduko dugu txerbila, ekarritzazu bi aurki, eserita, gutxiago nekatuko gara. Agintzeko zetorri zara, Susana? Nekatu da nago eta buruko mina egiten ari zait. Bukatzeko gogoz naukazu. Ongi da, Susana. Eutxi goiari, ordu erdi. Berehala bukatuko dugu eta. Eser zaitez eta har lana lasai. Beno, Kristina, lasai. Enazazu trata gaixolarri bat banu bezala. Aurpegia urrotzarekin musti. Aurpegia freskatzea buruko mina arintzen lagun diezazuke. Beno, Kristina, ez dela inbesterako. Baina agian arrazoia dukazu. Edukiko ez dut ba arrazoia. Ea, jaiki, joan komunera, busti aurpegia eta etorrazkar. Hori bai, komuniko atea itxi. Banoa. Lortu ditut pospoloak. Aizu, Kris, Susana ikusi dut. Burumakur zioan komunera. Ez diote zer esan, zer gertatzen zaio? Buruko minez dago eta arpegia freskatzera bidali dut. Ez da ideia txarra ez. Arpegia bustitzeak mesede egin du. Hori bai, urrotzez busti dezala. Eta igurt ditzala lokiak, ongi baino hobeto etorreko zaio. Isil zaitez eta pizkan dela. Ea lehen baien bukatzen dugun argazki demonio. Zer moduz? Arindu altzaizu mina. Beno, zeharo ez, baina tira. Etorrona, eta eser zaitez aukioetan. Ez dakit, ez zait gustatzen. Zerbait falta zaio, baina ez dakit zer den. Ba, pentsa azkar eta erabaki azkarrago. Guseietan bagoaz. Ui, ez dakit, pa. Zuk jarrai masajea ematen. Ez zaite gelditu. Mugi atzamar miragarri horiek bildurri gabe. Ara beste. Ez gero loar, Susana? Badakit zer falta den. Zuek geldi hor, oraintxe zaudeten bezala. Zer bururatu otzezei orain horri? Ez dakit, baina hor doa. Zu zer, hobeto? Ai, ez. Segi horrela, 10 minutu. 10 minutu, Susana? Ez oitu gero, gaurkoa lehena eta azkena. Beno, agian bada egin dezakezun gauza bat. Alegia, ikasuk ere masajeak ematen. Horrela, elkarri emango dizkiogu. 10 minutu egunero.
Zuk niri, eta nik zuri. Konforme. Minutu bat behar dut. Bere alaterako dut argazkia. Kris, jarrai masajearekin. Susana, itxi begiak eta goza. Kris, jaitxe aurpegian eta jarri kokotsa Susanaren buruan. Prest!